Zuek entzundako datuen aurrian, harritu zarte, ezagutu genitu nian udan sorpresa hartu zenuten, bat datuz datu horiek zuen eguneroko percepzioarekin, bueno, hortxe, naia. Eta lehen guadenez, neu, emango dut zera. Lukas, zuzen. Bueno, egia esan aurreko interbentzioekin eta maila jasoa izan denez, larritasun pixka bat ere sentitzen da. Bueno, egia esan nik emaitza horiek jaso nituenean eta egia esan ez dien kaso gehiegirik egin. Horrela da. Ez dakit, gero denborarekin, beste aipatzearekin eta joaten zara bere neurria hartzen eta interpretatzen hasten zara, eta, bueno, baina gero baita ere, iruditzen zait, gehiegi asko zentratu garela emaitza horietan, eta hainbeste aipatu, eragina ezkorra ere sortzen dutela. Horiek azkenean, oso kopuru txikiak dira, ez da, euneko lau, euneko 3 gazte izen, eta horrela hortzotzean, ez dakit, ematen du, nasua direla oso, eta gero azken bagara ikusten zergaitik, igual beste irakurketa batzuk egin daitezke, ez da. Eta, bueno, nik hori aipatuko nuke, ez, arrazoiak dela hain baxuak izateko ere, hemen gazteizean, transmisio naturali ez dago, desagertu bat zegoen, transmisioa egokienan familian egiten da, orduan, zaila erabilera altua izatea, ez da. Gero elebidunak ere, umeak edo gazteak dira, askotan eskolaren bidez jaso dute hizkuntza, askotan erraztasunak itasun mugatua dute, ikusi ditu lehen datuak, are zailagoa. Ingurunea oso zergalduna da, harreman sareak ere bai, orduan, logikoak ere baditela, ez da. Eta, hori. Bueno, gai egon da lehenengo puntua edo nahi duenak egizaidu da, bai? Bueno, nik esatea, egia esan, datuak ezagutzen dituzunean, ez da pozik egoteko, entzuten dituzunean eta kezkagarria da, baina nik ere, nire pertzepzio pertsonala da, nik nire inguruan, baizo amatzen dudala, gero eta batez hori gurasoen artean, eta nik ikusten dut, gurasoek zenbalabekin egiten dutela euskaraz, eta egiten dela. Baina hori egia da ere oso pertzepzio pertsonala dela. Eta orduan, apur bat, puntu baikor batean azteko gaiari. Nik konturatu naiz, azken aldian, gero eta inguru euskaldunagoan mugitzen naizela. Lehen baino. Lana dela eta, ikasitakoa, azkenean zure garapen pertsonala dela eta, orduan gero eta inguru euskaldunagora hurbildu naiz. Eta orduan gero eta inguru euskaldunago horretan, ikusten dut euskara erabiltzen dela ere. Orduan, hori ez da Gasteizko realitatea. Gero ere lanean aldetzen zarako zure burbujatik, eta ikusten duzu ez dela realitatea, eta horrekin ere atzekabe sentitzen duzu, baina ikusten duzu ere hori badagoela, eta indartzeko aukerak badaudela, eta dibidez nik pentsatzen dut, nik urbildu nahi zen moduan, beste jende asko ere urbil daiteke. Eta horretara begira egin barko genukela lan. Nik urratzen manduan bezala, eta nire bezala beste bat pertsona, jendeak ere eman dezala eta gero eta gehiago entzun dadin euskara. Nik hori jakintza eta erabileraren arteko loturarik ez dagoela, hori argi ikusi da emandako emaitzetan. Gauza da, duela urte batzuk, jakintza hori ere etzela eman, etzegoen. Beraz, erabilera hori ezin zan eman. Horain behintzat, oinarri bat badaukagu eta jakintza hori nahiko edatu dago. Beraz, oin erabilerari eman behar zaio pausua.
transmisio naturala bai, nire inguruan ematen ari dena, transmisio naturala gero eta handiagoa dela ikusten dut, argi dago. Gaztetxe ingurutik eta gazte arloan mugitu zen garenok, ikusten dugu, duela 20 urte Gasteizko gazteek euskaraz zero, esekitela, eta horren, eta esekiten gutxiek erabili are gutxi dago, eta gero eta erabilera handiagoa ematen ari dela. Eta lehen Iñaki bota duena, euskalduna zesuartea, hori bai, duela urte batzuk igual bota zen, baina duela urte batzuk bai, eta ja Gasteizen superatuta dagoena, dela Gasteiztarra eta euskalduna galdera. Gasteiztarra eta euskalduna horia superatuta dagoela uste dut badagoela, bintzat sektore askota. Bai, igual hortik jarritzaratik, egia da nire ustetan ere ezagutzari dagokionean Gasteiza eta euskalduna galderak bere garaien harretzen gintuena eta areagotan joan dela, baina nire ustez euskaldun konsentziaren mailara ez gara egitzi. Zuzeu ere esan duzunean, eta bat nator, ni euskaldun banaiz, nonbaitekoa naizelako da, eta horrek egiten hau Euskal Herritar eta euskaldun hizkuntzak egiten hau nonbaiteko herritar, nire bizipen pertsonalak eraman hau kontzientzia hori hartzera, ez? Eskolak euskaldun nemuen ni, nire ingurua lagunak euskaldunak izan dira, baina 18 urte bitartera artere txillardeiren ariketa praktikatzen duen, ez? 7 euskaldune eta erdaldun bat 8 erdaldune bilakatzen gintuen, eta euskal kontzientzia hori poliki hartzen joan bitartean konturatu nintzen geroz da gehiago ariketa horren ondorioetan, ez? Eta hau da, abertzaletasunak ez gaituela ertxikilotzen euskaldun izatera. Bai euskaraz agutzera, baina ez euskaraz bizitzera, eta gutxiago egunerokoan jaurtitzera, ez? Eta datu idaukinean, datuek ez naukarritu bereziki gainera aste honetan betetzen da Arabeskia eta Gipuzkoako Euskaralearen 30 urte, larunbat honetan betetzen dira, lagunduta ez dielako tresnetatik, ez? Egia dena da, bilakaera bat egon da, baina bilakaera hori nik bereziki lotzen diot norbanakoaren borondateari, eta bitik eta eskolara bere buruak euskalduntzera bideratu zituztenean seme alabak, baina ardale buruak bertan mantendu dira, eta datu bat interesgarria iruditzen zait, bota ez dena, Astikarrek duela 8 urte eginiko azterketan, eskolak 3 ikasletik pertsona bakar euskalduntzen zuela, ez? Orduan, ondorioa da euskaldunen euskara ezaguntza bermatu zela, ez? Hola motzean. Bai, bueno, ondo, bigarren puntura edo botako iso, egoera honetan eta kontuan hartuta ezagutzaren, ezagutzan emandako urratzak eta urrerantzian eta urratz zenduagoak edo aurrekoak bezain zenduak emango dizela eta zuek ezango zenukete gaur Euskaren ezagutza orokortze bidean doala eta horrek bermatuko dauela etorkizun baten erabilera. Buelta emantuta pultsu bat plantatu duzu galderari, baina hildo beretik dira, trampa txikia. Bueno, hasteko argi dago, ezagutza orokortu gabe, erabilera ezinezkoa dela, ez? Guztiok, edo ja guztiok euskaldundu beharko dugu, hitzein goba da. Arlo honetan, arlo hau landu da batez ere, azken urte hauetan, ez da, ezagutzaren arloan, indarraz guztiak, edo bien agintza jarri dira, eta, bueno, bere bidea egin du, ez? Hildo horrek. Orain, ezagutza orokorra izan da ere, edo ondia izan da ere erabilera bermatuta dago, dirudi ez da?
ezagutzak ez du izan nahi, arlo guztietan, non nahi, noiz nahi, hitz egingo duenik, euskaraz dakien horrek, beste baldintza batzuk ere badaudelako, ezta? Bueno, orduan, ezagutza bai, baina erabiltzeko guneak, nik uste dut, hemendik aurrera hortan lan egin beharko dela, ezta? Orain arte ezagutzan eskolaren bidez batez ere indarra jarri dira, baina gero erabilguneak ez daude. Orduan ez badago tokirik harremanatzerako alferrik hasiko dugu edo. Eta hortik, erabileraren bermea etorkizunean. Nire bat aguz, egia da ezagutzan aurrera pausoak eman direla, handia dagoenetik egiteko, baina erronkarik handiena erabilera da, eta ezagutzak ez du bermatzen erabilera egongo denik. Eta gainera, nire ustez gaur egungo ezagutza ere, asko aurren kasuan, eskolara mugatua dago, eta aurrek ikusten dut euskara eskolaren eremuan. Erronka da orain euskara eskolatik ateratzea, ez? Eta orain aur den ume hori, umeak dira gaur egun gehien erabiltzen dutenak euskara, ez? Gaur egun aurra den hori gaztea denean euskara erabiltzen jarraitzea, eta gero heldu denean ere bai, ez, jarraikortasun hori bermatzea, eta hori ezagutzak, hezkuntzak ez du bermatzen, horrek bestelako faktoreak jarri behar dira martxan. Gero ere, euskaltegietan, zoritxarrez, euskaltegietara doazen asko, perfilaten bila doaz. Hor ere, hausnartu barko zenea perfilen sistema ondo dagoen edo ez planteatuta, baina askoren helburua hori da, ez, perfil bat atera, eta gero erabilera bigarren maila batean gelditzen da. Orduan horre landu behar da, behin euskaldundu zaren, zerbaitetarako euskaldundu zarela, ez? Azkenean hizkuntza baten balorerik handiena praktikotasuna da, hizkuntza bat dago erabilera izateko. Orduan jendeak ikusiarazi bazaio, euskara dagoela erabiltzeko, eta ikusarazi euskara erabiltzeak dituen onura horiek, ez? Orduan hor dago urratsa ikustea, erronka barkatu ikustaraztea, ezagutu ostean erabilerak dituen onurak eta hori lan. Nire ustez argi dago gaur egun euskara eskola hizkuntza dela. Gauza, aurrerapen handia eman dugu jakintza mailan, eta orain erabilpena da hurrengo erronka. Lehendabiziko gauza, igual instituzioetatik edo kanpotik igual eredu hori ematea izango litzake. Zer esanik ez dago orain gaur egungo lehendakariaren euskara maila eta euskararekiko dokan jakintza. Eta gero bestalde batetik bai, euskara erabili nahi ezin dugu hainbat alorretan. Osakidetzan adibidez, euskara erabiltzea gaur egun Gasteizen ia ezinezkoa da, ez dugu esango errezeta bat euskaraz idaztea lortzea ze izango litzakeen, gero gainera farmazian euskaraz espandin badakite. Orduan, alor horretan, euskaraz astu egiten gara. Epaitegietan, lehen Iñaki bai esan du, euskara berez legako besten gaituela, puntu batetara arte igual esan daiteke hori. Epaitegietan, ingeles batek eta euskaldun batek hizkuntza eskubide berdina euskate, itzultzale bat jartzen da eta punto. Orduan, hor ez dakizen maila erabili daiteken euskara. Eta, barne sailean sartzen bagara, ertzainen kasuan, euskara hitz egiteagatik bate baino gehiagok atxiloketa batera mandu. Legako abesten gaitu, igual bati baino gehiagori barrekura sartzen zaio puntu honetan. Gero bebai, honek bermatuta dagoen, bermatuta igual bai badago, jarrera badagoen, ez dakit. Abertzale eta esabertzaleen kontua bebai, bota da ertzainen kasuan adibidez atxiloketa bat egotarena, badakigu sinalderdi agin izan duen, azken hogeita garrotetan, eta alderdi hori abertzaletza dauka bere burua.
hezkuntza mailan aeroebaren kontra asko jarri dute euren burua, hortxe daukagoa eredu bat, Araba mailan, nahiko potentea. Orduan, ez dakit. Potentea, bueno, sektore egunez, jaitxira ez, baina dauzkagu bloke batzuk nahiko zentratuta da. Gasteizen dagoen aeroduaren maila besterik batzutan nahi dutuagoa da. Horretan ere guardezkera dut niz. Gipuzko batekin, Bilbo batekin. Eta gero hori kotatzea nahiko nuke, hori intentzioa igual badagola, baina maila batetan arte. Bueno, igual erostan ere ez datoz elkarloturik ezagutza eta erabilearen kontua danik bizatitan manatu nahiko nuke igual norbanakoari dagokionean eta gero horretarako neurriei dagozkionean baina uste dut horrendikan Euskaldunok fondo lastreketa baterako prestatu gara daukagula eta horretan oinarritzen naiz horrendikan egun Euskaldun izatea herri honetan oso nekeza delako. Zuk adibidea bota duzu, Euskararen alde sustatzen diren edozine ekimenetan ematen du Euskara bizien dugun pertsonak horrendikan bezalako hizkuntzak zapaldu nahi ditugula, ez? Eta horren beldur ere bagara zuk diaporaman jarritako esaldi honek aipaturiko esaldi horretan, ez? Horrendikan Euskaldun izatea oso nekeza da herri honetan eta gure egunerokoan ni neuri ere askotan gertatu zait eremu ezaguna daukagunean Euskara lehenitzez jokatuko dugu baina ezagutzen ez dugun eremu batera hori arostira joan da bestela ez lehendabiziko hitza erderaz egingo dugu askok eta askok maila batean. Ez da eguneko eguna, baina askotan oraindikan uste dut hori gertatzen zaigun sentsazio bat ere badela. Gainditzen goazela poliki, baina oraindikan bada eguna horrelako pentsakeretan eta joeretan jokatzen duguna. Orduan, uste dut norbanakok harrotasun hori erakusteko badukagula erabilerari dagokionean urrats handi eta sendo bat eman beharra oraindikan eta uste dut bereziki datu hietan bilakaera bat egon baldin bada izan dela norbanako horiek horretarako urratsa eta joera erakutsi dutela, ez? Hau da, norbanako asko egon direlako gazti zen euskarazko lehenitza egin dutenak eta jarraitu dutenak erderazko lehenitza hori erabili baina, ez? Eta uste dut horrela adibide desberdinetara eramaten baldin badugu horrek ekarri gaituela apur bat ere erabilera handitzean edo transmisioari dagokionean, ez? Uste dut orduan harrotasun hori kontzienteki irabazten goazen enean aurrera pausoak erabileran ere etorriko dira. Baina norbanakotik aparte ere horretarako lanabesak tresnak behar dira benetan euskararen erabilera bermatu izateko, ez? Eta horrekinan bat dator arnazguneak garrituela oraindikan euskarak, euskaraz bizitzeko ekimenak eta espazioak behar dituela oraindikan ere erabilera hori sustatzeko, ez? Ez dakit koini botatako datua horrelakoa izango den, baina bai dator bat benetan euskararen ezagutza bermatuko baldin bada, irakaskuntzari dagokionean adibidez, erdale ereduekin bukatu beharra dagoela, ez dutelako bermatzen euskararen ezagutza egun. Bueno, lehen esan dugu denbora aurrekusitakoa baino gutxiago izango dugula, hirugarren puntu bat genuen lehentasunez hartu beharreko neurrien bueltakoa. Zuen baimenarekin eta ikusita azaldu diezela, bai? Hor saltu egingo du. Kontua da, batek baino gehiago apatu dula guneak euskalduntzea
ezinbestekoa dela, ezagutza orokortzea ez litzatela nahiko izango. Abenduaren batean Euskalgintzan eragile gehienak izaten batzen dituen kontseiluak aldarria manifestazioa deitu dago, hain zuzen ere 2 puntu horien inguruan, bai, ezagutza orokortzea eta guneak espazioak euskalgintzan, beraz esango genuke zentzu horretan zogei desela bat ere desbideraturik, bai. Beste puntu bat emango dizuet, eta azaltzen adira normala danez bat eta bestean atzetik eta naztuta. Honetan guztian, zera, ezagutza orokortzea eta guneak euskalduntzeana, ze funtzio, ze egiteko dute erakunde publikoek, bai? Eta adiberean, erantzun berean eta gizarte mugimenduek. Kontzeilua aipatu dut, euskarak arteak garamen gora bera, euskalduntza alfabetatzea hor dago, bueno, erantzun bakarrean posiblea da baten eta bestearen egitekoa. Bakarrik. Erakunde publikoen eta gizarte eragileen funtzioak, ez da, diozu. Bueno, ez dakite, erakunde publikoen aldetik uste dut, eta gizarte eragileen aldetik ere agian, jarrera aldaketa bat egontarako dela, ez da. Euskaren aldeko edozein ekimen edo agertu edo dagoenean, askotan zilegitasuna kendu nahian edo, inposizio hitza eta baztertzailea, ekimen baztertzailea, eta horrelako adjektiboak ohikoak izaten dira, ez? Horrekin bukatu beharko dela. Gero eredu izan beharko lirateke, benetan aniztasunaren alde eta euskararen alde baldin badaude, eredu izan beharko lirateke, eta euskarari bere zilegitasuna eman, bere berezkotasuna, eta eredu izan, azken batean. Eta herri ekimenekiko errespetuzko jarrera noski. Eta, bueno, gero horrez gain, erabaki ausartak ere hartu beharko dituzten, ez bait? Legedia inguruan, lan pedagogikoa ere gizarteari begira egin beharko da, lehen komentatu duzu, euskararen kontra edo alde neurriak hartzeko kopuruak altuak dira ez da horrendik. Eta hor lan pedagogikoa ere, erakunde publikoek izango da egitea eraginkorrena, ez da. Eta gizarte eragileak, alde batetik beste baita ere. Jarrera aldaketa bat, azken urte guzti hauetan, egoera dela eta mesfidantzak asko egon dira, mesfidantzak horiek gainditu beharko dira, elkarlana sustatu, nolabait aldarrikapena eta kolaborazioa biak egon beharko dira. Ni Iñakik aipatutako legeari ere helduta, lehenik eta behin lege hori betean hasi, ez legea baldin badagoa betean hasi ere, lege horrek dituen baldintzak kontutan hartu eta betetzeko baldintza egokiak ere ezartzea, ez? Erabilera eremuak irabazteko erraztasunak eman beharko lituzkete erakunde publikoek, baliabideak eman, bere bai dute horretarako gaitasuna, eta gero ere Iñaki aipatzen zuen hizkuntza definizioa hasieratik aplikatu behar dela, erakundeek ere euren politika guztietan definizio hori egin dezatela, ez? Euskara era integralean lantzea prozesu guztietan, ez ikustea gauza isolatu baten moduan, ez? Gauza gutxi batzuen kontua dena eta egia da ditu euskaraz ere, bai, ez? Hasieratik eta amaieraraino egiten diren politika guztietan euskara kontutan hartu beharko lukete. Aizian eragin beharko lukete. Gaur egun hor diren horiek doazten dinean euskara erabiltzeko eremuak izaten jarrai dezaten, ez? Eskola asko hori gertatzen zaio eskola utzi eta gero ja erdal munduan murgiltzen dela, ez? Igual aizia izan daiteke eskolaren ordezkoa edo esazten zaren inean edo, ez dakit, hor nik ez dut orain errezeta magikorik, baina
bilatu beste eremu batzuk eragiten jarraitzeko, aurroiek astu doazen denean, eragiten jarraitzeko. Eta arlo sozioekonomikoan ere asko dagoela egiteko, uste dut. Azkenean, lan munduan eta euskerak oso toki eskasa dauka. Eta orduan horre erakunde publikoek asko dute esateko, kontratazio politikak, adibidez lehen aipat dut perfilena. Nire ustez ez da modurik onena, bermatzeko euskera maila ona duzun. Agian erakunde publikoek egin barko lukete bultzatu elkarrizketa metodologia bat, non bere burua aurkezten duen pertsonak frogatzera bere burua proban jarri behar duen, euskeraz egin, eta benetan behar duen lanpostu horretarako euskera maila egokia daudela adierazten duen, euskeraz egiten. Horrelako, ez dakit, bestelako bideak aurkitu ere, benetan eraginkorrak direnak, ez titulo bat dudalako, agian duela bostutetera nuena, eta gero sekula euskeraz berriz egin izan ez dudan arren, titulo hori dudalako lanean jasartu dela. Eta hori, arlo publikoan eta arlo pribatuan ere bai sustatu, ez? Eta gero gizarte mugimenduak, elkarlana aipatu da, nik uste erakunde publikoek eta gizarte mugimenduak une hori elkarlanean egon beharko lirateke, eta horretarako bi aldeek baldintza egokiak eman behar dituzte, baldintza egokiak egon behar dira, errespetua, Lukasek aipatzen zuen. Eta nik uste gizarte mugimenduek batez ere egin dezaketena dela motivazioan eragin, kontzientziazioan, ez? Azkenean herritik hurbilen daudenak gizarte mugimenduak dira, eta bertan dago boterea ere, ez? Jendea kontzientziatzeko aipatu dira, ez? Euskara transmititzen ez duten guraso euskaldunak, euskaldun berriak, jatorrizko elebidunak, jende guzti hori erakarri ere, ez? Euskal mundura eta gutxinaka hiztun komunitate hori handitzen joan dadin, ez? Eta beti ere mezu positiboekin, mezu negatiboek hizkuntza batez, nire piztukide batek daukago etxean zukaldean jarrita, hizkuntza batez da galtzen, ez dakitenek hitz egiten ez dutelako bakarrik, dakitenek hitz egiten dutelako baizik, ez? Apu bat, karaga hori kentzen hasi ere, eta mezu positiboen bitartez jendea erakartzen hasi. Eta koherente jokatu ere, ez? Jende animatzea koherente jokatzea. Euskerazko arreta nahi baldin baezu izan zaitezu lehena, joaten zarenean zerbait eskatzera lehenengo hitza euskeraz egiten, ez? Azkenean ere, merkatari bat horrela konturatuko da, euskera beharrezkoa duela bere lanean, ikusten badu jendea euskeraz egiten doa. Zakit asko luzatu nahi zen. Ni instituzioetatik jarrera aldaketa bat guztiz beharrezkoa ikusten dut. Honekin batera legediaren aldaketa bat beharrezkoa da, alor guztietan. Eta beste alde batetik, diruari dagokionez, euskarari presketak eta aipatu dira, inbertsio eraginkorrak egin behar dira. Egin direnak baino eraginkorragoak, argi dago kasu askotan onak izan direla, beste batutan esainunak. Gero, gizarte mugimenduari dagokionez, bultzatzea beharrezkoa da, argi dago. Herri mugimenduak euskara bultzatu behar du. Nire ustetan, norberetik asko daukagu egiteko, guztiok bide berdinean euskaraz biziko den herri bat eraikin nahi baldin badugu. Uste dut iruñarrizko bide daudela elkar loturik eta likaturik jomar direnak euskara lehenetxiko duten politikak garatzeari begira, eta uste dut aldaketa sozialak eman behar direla, horrekin batera politikoak, eta guzti hori babes emango dizkion benetako babes juridiko baten beharra ezinbestekoa da benetan guzti horiek garatu ahal izateko. Sozialki hor asko daukagu egiteko benetan euskaraz biziko diren arnasgune egune horiek elikatzeari begira, egun edabide oso gutxi ditu euskaraz kontsumitu ahal izango ditugunak, euskaraz bizitzeko espazio gutxi horiek kirola egiterakoan, aisia egiterakoan, eta horretan bide asko daukagu garatzeko eta herri eragileok horretan euskaraz bizitzeko espazio horiek uste dut sortu eta garatu beharra ditugula, eta horrekin batera horiek elikatu ahal izateko hizkuntza politika eraginkor baten beharra ezinbestekoa da.
ezinbestekoa da Euskararen ezagutza bermatuko duena. Lehendakietan aipatu duen bezala eta azkar asko esan da ustut, eta krisi garaian ere egia dena da gerriko asko estutu direla, baina badaudela diru inbertsori gabe, hau da juridikoki babesa emango dizkion aldaketak aitortu ditzaketen politikak garatu daitezkeela, baina inbertsioak ere behar dira benetan, lehen emandatu bat gaztizi dagokionean normalean adin tarte nagusiak diren pertsona horiek direla euskaraz ez dakitenak, baina inbertsiorik ez da egin pertsona horien euskalduntzea bermatzeko, eta egun euskara bere herriko hizkuntza ezagutzearen berme hori oso garesti ateratzen da euren euskalduntze eta alfabetatzean, eta horretan doako izan beharko lukeen aukerak ere beharrezkoak dira ezinbestean nire ustetan, Orduan ibaldaketa horiek sozialak, politikoak eta juridikoak egungo errealidadetik abiatu behar dira benetan euskararen ezagutza hori bermatu ahal izateko eta euskara lehen etxiko dituzten politikak garatu ahal izateko, Eta bat nator eta bukatzeko euskaldunoi dagokionean Iñakik aipaturiko horrekin, ustut badela garaia gure harrotasuna erakusteko armairutik ateratzea, eta hemen euskaraz bizi nahi dugun pertsona multzo bat badaudela, komunitate bat osatzen dugula, eta komunitate hori herri egiten gaituen momentutik norbanakook erantzunkizun handia daukagula benetan urrats horiek garatu ahal izateko. Bestela, aldaketa politikoak ez dirako etorriko herritarrok hala eskatzen ez baldin baditugu. Bueno, eskerrik asko denoi.